Arratsaldeon. Ongietorriak gaurko hitzaldira. Bigarren hitzaldia ziklokoa. Gaur Osane izango dugu aurrean, Osane Oroetxebarria. Datorren ostiralean izango dugu Immaculada Arostegi. Immaculada Arostegi baita ere HUko irakaslea. Jarduera fisikoaren eragina fizikalitatean, almena eta ohiturak izenburuko hitzaldia eskainiko dugu. Eta zikloa amaitzeko izango dugu bertan Aniceto Murillo, Malagako Unibertsitateko irakaslea, Los fractales nos invaden izenburuko hitzaldiarekin. Egun berean emango ditugu 12. matematika argazki lehiaketako sariak eta inauguratuko dugu erakusketa ere. Eta otsaila batean, hori nobedade bezala, urtengo nobedade bezala, matematika kalean aterako dugu, eta hainbat ekitaldi txiki egingo ditugu, plaza inguruan, eguaraldean araberan, azpian edo kanpoan. Eta nik uste dut politia izan daitekela, ikusi ahal izango duzu eta egin ahal izango duzu eta probatu Leonardoren zubia, Leonardoren kupula, eta hainbat joku eta erronka desberdin izango dituzue eskura egin ahal izateko. Eta, besterik gabe, bera aurkezten hasiko naiz, baina aurkeztu aurretio, nahi nun gauzatxo bat, hausnarketa bat egin dut, eta gauzatxo bat nahi nun egin, ez? Hain zuzen ere, berak bere kurrikulunean azaltzen digula, 92. urtean, euskerako gaiak eman alizateko unibertsian lan handia egin beharra izan zola pixka bat horren inguruan. Eta badirudi, gaur egun, norbait euskerako hitzaldi bat ematea honea ekartzea gai potolotan, gauzarik simpleena eta arruntena dela, eta hala da. Baina horren atzean lan ikaragarria egon da. Oain dela 60 urte, Beasain ikastola zabaldu zanean, nik erakutsiko dizkizuet ekarri dut liburu guztien bilduma ikusi ahal izateko zer erabiltzen gendun euskeraz. Hemen dogazue bilduma osoa. Xabiertxo. Hau zan euskeraz zegoen liburu bakar. Eta geroztik, lorpen pila bat egin dira, ez igual gu nahi degun erritmoan, ez igual nahi degun bezala, baina gauza baikorrak ere esan beharko ditugu. Geuretzat, unibertsitatean euskeraz lantzea guztia, eta maila hontako hitzaldiak euskeraz egotea, bada zerbait. Eta lan alde hortatio, Osanek lan handia egindu baita ere, eta nik uste eskerronekoak izan behar gerala eta baloratzen jakin behar degula guzti hori. Eta bain aurkeztu ingo zaitut. Osane Oroetxebarria, EHUko matematikan lizentziatua eta doktorea, lizentziatura egin ondoren ikerketan egon zinean okerrezpanago arrasaten, ez da? Ikerlanen. Ikerlanen, bai. Eta gero, 92an joan zinean EHUra, analisi matematikoaren inguruan, eta horra zizinan lan tesiarekin batea, ez da? Tesia Javier Duandiko etxearekin batera egintzon, Javier bertan izan gendun baitari hitzaldi bat ematen bere garaian. Eta gero, hainbat lan egin dituzu, unibertsitateko irakasle bezala zaude, ikerketa mordoska bat egin dituzu, eta guretzat ere, esangura bado, Judit Ribasekin batera bere garaian egintzon lana matematika eta dantzaren inguruan. Judit izan gendun bere garaian hemen ere hitzaldi bat eskainiz. Eta rollo gehiago ez dizu esartuko, da Lambert ezagutu nahi dugu, eta Neomak ezagutu nahi dugu, eta matematikaz nola lotzen ditugun biak. Eta besterik gabe, nahi dezunean Osane aurrera. Eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrak eman gonbidatzeagaitik eta egia esan plazer bat hemen egotea, alde batetik dagoen jendeagaitik eta lekua zoragarria dalako. Eta beste alde batetik zoriondu zuegi, lehenbizkata taldeari, 15 urte hauetan egindako lan guztiagaitik, eta horrela jarraitu. Egia esan, ikusita 15 urtetan hemendik pasatu den jendea, eta Lambert eta Neoman eta ez daki sortu duen jakin mina edo apurret bertigo edo respeto apurret badaukat zeagian, pentsatuko dozue, ez dakit kriston hitzaldia edo gauzak azalduko ditudala eta ia maila ematen dudan eta ia zelan doan gauza. Orduan, Lamberten gandik Neomaken gana matematikaren eskutik. Hemen ditugu
gure bi protagonista, da Lambert eta Neomak. Eta zein izango da matematikaren eskutik egingo dugun ibilbidea, hasiko gara da Lambertengan, eta amaieran agertuko zaigu Neomak taldea. Eta hori lotzeko, ezinbestekoak izango dira uinak. Denbora guztian egongo gara uinarekin gora eta bera. Eta uinak non agertzen dira? Uinak agertzen dira musikan, uinak agertzen dira matematikan, eta hori izango da gehien bat gure lotura. Ezer esan baino lehenago, Jose Luisek aipatu du lehen Judith Rivas, esan behar dut, hemen kontatuko dudana ez dala bakarrik nire lana, hemen kontatuko dudana Juditekin batera, Iratxe de la Hoz ikaslari zuzendutako gradu amaierako lan batean oinarrituta dago, da bere gradu amaierako lana, eta gero hortik artikulutxo bat idatzi genuen hiruron artean ekaiarako, eta orduan ez da bakarrik nire lana, baizik eta hiruron lana. Beraz, az gaitezen. Hitzaldia 4 ataletan edo antolatu dut, lehenengo kokatuko gara apur bat da Lamberten garaian sarrera historiko txiki bat egiteko, eta zer gertatu zen garai hartan, eta abar, nola hasten da historia guzti hau. Uinak aipatu ditut oraintxe bertan, orduan musikako oinarrizko kontzeptu batzuk gogoratuko ditugu, uinekin lotuta daudenak, eta geroia hortik pasatuko gara matematikara. Eta matematikan agertuko dira berriro uinak, uin ekuazioaren bidez, orduan hor azalduko dugu zein den ekuazio hori, ze baldintzat ditugu, nola ebazten den ekuazio hori, soluzioa nolakoa dan, eta abar. Eta azkenik, musika eta matematika eta uineak lotuko ditugu, edo beto esan da musika eta matematika uinen bidez lotuko dugu. Orduan, sarrera bezala, hemen daukagu Jan Lerron da Lambert. Bera, Frantzian, Parisen jaio zen 18. mendearen hasieran, eta 18. mendean zehar bizi izan. Berazan, artilleriako soldadu baten semea, artilleriako soldadua eta Frantziako gorteko dama baten semea. Eta, garai hartan eta beti gertatu izan den bezala, ezen den eskonduta eta orduan gizonak ez zuen onartu zenmetzat. Eta orduan bere amak erabaki zuen eleiz baten atarean ustea. Eta zein zan eleiz hori, eleiza zan San Jan Lerron eleiza. Eta eleiz horretan, da Lambert abizena zuen gizon batek hartu zuen umea. Eta orduan horregaitik dauka eleizaren izena, ohitura zalako eleizaren santuaren izena jartzea, eta abizena gizonaren. Orduan hori izan da Lambert. Naiz eta bere artilleriako gizon hori ez onartu zenmetzat, ez dakigu ze arrazoi gaitik, erabaki zuen ikasketak ordaintzea. Eta orduan bera ikasteko aukera izan zuen. Eta oso gaztetik konturatu ziren oso azkarra zala eta oso trebea zala. Eta orduan gauza asko ikasi zituen eta gauza asko egin zituen. Adibidez, bera matematikaria zan, fizikaria zan, filosofoa zan, eta gehienok ezagutuko dozue da Lambert, enziklopedia idatzi zuelako Diderotekin batera, Diderot eta da Lambert. Orduan hau da Lambert hori, bere. Egia zan, ilustrazio garai honetan, 18. mende horretan, oso ohikoa zan arlo desberdin lantzea, matematika, fizika, filosofia eta danetarik, eta bere musikaria zan. Eta berak idatzi zuen musikaren teoriari buruzko lehenengo liburua, edo lehenengo tarikoa gutxienez. Orduan ikusten dozuenez, apurre denetarik egin zuen. Berak esaten zuen, hitzaldia prestatzen hasi nintzenen apurre gauzak bilatzen, eta berak esaten zuen, zientzia dela gizartearen aurrerapenarako biderik onena, edo bide garrantzitsuena. Eta egia zan, gaur egun daukagun egoera gure inguruan ikusita, inguru hurbilean edo urrunean berdin da, uste dut oraindik esaldi hori oso indarrean dagoela. Orduan, zein da bere lana, edo, gauza asko egin zituen, baina guk hemen komentatuko duguna. Berak aztertu zuen ariaren vibrazioa. Eta orduan hartu zuen ari bat, mugetan finkoa mantentzen duguna, ari hori mugitzen dugu, eta orduan ia zer gertatzen da horrekin. Zelako mugimendua dan, edo mugimendu horren funtzioa nola adiraz daiteken, eta orduan frogatu zuen ari dardakari baten mugimendua deribatu partzialetako ekuazio baten soluzioa zela. Orduan, zer esan nahi du honek? Aria daukagu, aria mugitzerakoan,
Hori, soluzio hori, funtzio hori dala, aldagaien menpe ditugun aldagaien derivatuekiko ekuazio bat betetzen dela. Gero ikusiko dugu zein den ekuazioa. Eta orduan, hori izango da uhin ekuazioaren lehen adibidea. D'Alembertek frogatu zuen hori. Esaten da bera fisika matematikoaren sortzailetako bat dela, eta bere lanan oinarrituta gero beste matematikari batzuk etorri ziren, Bernoulli, Euler eta abar, eta hurrengo pausu garrantzitsua edo zerikusua duen uhin ekuazioarekin izango da Fourierrena. Fourier agian ez da igual hain ezaguna izango, baina ikusiko dugu berak egindako lana gaur egunera arte heldu dela eta gaur egun oso erabilgarria dela. Bueno, hau da Jean-Baptiste Joseph Fourier. Bere Frantzian jaio zen, D'Alembert baino apurbet beranduago, 18. mendearen erdian, eta 19. mendearen hasieran jaio zen. Eta bera ere zan matematikaria eta fizikaria. Eta horretaz aparte, Napoleonekin ibili zan Egipton. Eta egon zan hainbat urtetan, eta goi mailako postu diplomatiko bat zuen. Agian ez dugu hainbeste ezagutuko Fourier, baina, kuriosidade bezala, Eiffel dorrean 72 zientzialaren izena daude idatzitaan, eta Fourierrena da horietariko bat. Beraz, horrek esan nahi du, bere garrantzia baduela. Bueno, orduan, 18. mendearen erdian amaieran gaude, D'Alembertek aztertu du uhinaren ekuazioa, eta Fourierrek egin zuena izan zen, soluzio hori, edo vibrazio horren mugimenduak irudikatzeko funtzioa nola idaz daiteken edo zemotatako funtzioa daukagun. Orduan hor ditugu uhinoak eta hori da gure abea puntuan. Fourierren lana, zer zen, berak aztertu zituen bero iturriak. Garai ordura arte, Fourierren lana egin arte, esan ezagutzen bero ekuaziorako soluziorik edo zelakoa izan ziteken funtzia edo. Orduan berak bere ideia zen bero iturri bat sortu eta deskonposatu edo modelizatu zati sinpleagoetan. Eta gero aztertu edo bilatu soluzio bat zati sinple bakoitzerako eta gero barriro batu guztiak kombinatuz edo gainjarriz edo. Orduan hortik gainjartze horretatik eta kombinazio horretatik uhinak agertzen direnen agertuko dira sinuak eta kosinuak kosinuen formak badakigu direla uhinen formakoak, eta orduan deskonposaketa eta konposaketa prozesu horretan, kombinazio horretan agertuko da Fourierren seria deituko duguna. Gero ikusiko dugu zer den Fourierren seria. Berak guzti hau egin zuen modu informal batean. Pentsatu behar duguna da, garai hartan ez zegoela hain egituratuta idazkera matematikoa eta pentsakera matematikoa, orduan berak frogatu zituen gauza guzti hauek modu informalago batean, baina gero denborarekin beste matematikari batzuk Dirichlet, Riemann eta abar, ja modu zehatzago batean frogatu zuten eta egiaztatu zuten benetan berak esandakoa egia zela. Eta hortik oso garapen handia Fourierren analizia 20. mendean eta 21. mendean garapen handia izan du, eta gaur egun hainbat arlotan erabiltzen da, eta hortik gero beste matematikako beste kontzeptu batzuk garatu dira, Fourierren transformatua, Fourierren transformatuarina, eta adibidez, Wi-Fi-rako, seinalia prozesamendurako eta gauza guzti horietarako horren atzean Fourier dago. Bueno, orduan joango gara musikara. Uhinak aipatu ditugu, eta musikan uhinak daude, edo musikaren atzean uhinak daude. Uhin bat modu desberdinetan sor daiteke, eta adibidez, normalean, uhin bat sortzeko objektu baten vibrazioaren esker sortzen da. Eta objektu hori musika tresna bat denean, edo musika tresna baten zati bat bada, adibidez soka bat, gitarraren soka bat edo, orduan soinua daukagu eta soinuekin musika dugu. Eta daukagun objektuaren arabera, ezagutzen ditugu musika tresna desberdinak, normalean 3 familiatan edo sailkatzen ditugunak, ezta? Harizko musika tresnak, haizezkoak eta perkusioak. Hauek dira guk ezagutzen ditugun familiak. Eta horrela izan da sailkapena. Baina 20. mendearen hasieran, 1914ean, Sachs eta John Bostelek,
beste garapen bat egin zuten, edo hobeto esan da, edatu zuten garapen hori. Ezaguna zen hiru familietako sailkapen hori, 4 familietan edo egin zuten. Alde batetik ditugu kordofonoak, alde batetik ditugu kordofonoen familia direla arizko instrumentuak, aerofonoak direla haizeskoak, eta perkusiozkoak beraiek 2 familia desberdinetan banatzen zituzten, membrafonoak eta idiofonoak. Membrafonoak dira, mintz baten vibrazioari esker soinua sortzen dutenak, adibidez pandero bat, eta idiofonoak berez musika egin duten. Adibidez, xilofono bat edo lako zerbait. Adibidez, hemen daukagu, membrafonoa, eta hemen ez dago vibraziorik, ez idiofonoa. Eta gero 20. mendean, elektronikaren garapenari esker, 5. famili bat edo 5. atal bat gehitu izan dela elektrofonoena. Orduan izatez, 5 ditugu. Bueno, guk uinak aztertu nahi ditugunez, da uin ekuazioari buruz hitz egin nahi dugunez, orduan kordofonoak edo arizkoak, aerofonoak eta membrafonoekin erlazionatuko dugu. Edozein kasutan, guk badakigu soinuaren ezaugarriak 4 direla. Intentsitatea, maiztasuna, tonua edo altuera eta timbrea. Intentsitatea da indarra eta soinuak duen potentzia, eta dezibeliotan neurtzen dugu. Maiztasuna izango da segunduko uin vibrazio kopuru, zenbat vibrazio daukagu denborarekiko. Eta hori hertziotan neurtzen da. Tonua edo altuera maiztasunarekin lotuta dago, eta hertziotan neurtuko dugu ere, eta tonoak esaten diguna da, adibidez, soka bat badaukagu, sokaren luzeraren arabera, luzeagoa bada, edo laburragoa bada, sortzen den soinua grabeagoa edo agudagoa izango da, ez? Eta timbrerako ez daukagu neurtzeko modurik edo unitaterik, eta timbreak esaten diguna da, edo timbreari esker bereizten ditugu musika tresna desberdinak. Guk adibidez, soinu berdina edo nota berdina jotzen badugu, do nota bat jotzen badugu, intentsitate berdinarekin, maiztasun berdina duena edo tono berdina duena, baina bata txistuarekin jotzen badugu, edo pianoarekin edo gitarrarekin, guk bereizten dugu desberdinak direla musika tresna desberdinak. Eta hori egiten dugu timbreari esker. Bueno, guk lan egingo dugu maiztasunarekin. Fourierren serietan eta agertuko da maiztasuna, eta orduan maiztasunari buruz zerbait gehiago esango dugu. Bueno, maiztasuna da periodoaren alderantzizkoa. Funtzio bat periododuna dela esaten dugu, T luzerako tartetan errepikatu egiten denean. Orduan, T horren alderantzizkoa da maiztasuna. Bat ezagututa, bestea ezagutzen dugu ere. Badago, funtsezko maiztasuna deitzen duguna, dala uin bat sortzeko behar dugun balio minimoa. Eta hori izango da funtsezko maiztasuna. Eta musika tresna batek Fourierren legea betetzen duela esango dugu, vibrazio mugimenduaren adierazpenean, adierazpen matematikoa, maiztasunen kombinazioen bidez idaz badaiteke. Hau da, maiztasun bat daukagu eta gero horren konposaketa edo kombinazio bat badaukagu. Eta guk aipatu ditugun familietarako, ari eta haize instrumentuek Fourierren legea egiaztatzen dute, gero ikusiko dugu zergaitik, eta perkusio instrumentuetan ez da betetzen lege hori. Baina, batzuetan bai, baina oro har guztietarako ez da betetzen. Bueno, orduan, zer da egin nahi duguna? Aztertuko dugu uin ekuazioa, modu matematikoan, planteatuko dugu, ezagutuko ditugu bere soluzioak, ikusiko dugu nola ebazten den, eta gero, saiatuko gara erlazionatzen musika tresna famili desberdinekin. Famili bakoitzerako zein da daukagun egoera, zein da hor sortzen den uina eta zeintzuk dira ditugun baldintzak, eta horren arabera lortuko dugun soluzio bat eta horren adierazpena. Eta familia horretarako edo musika tresna horretarako lortzen dugun adierazpenarekin maiztasunari buruz zer esan daiteken edo zer erlazio daukagu maiztasunarekin. Eta guzti hori egingo dugu Fourierren serien bidez. Orduan,
sarrera ikusita gero eta ja kokatuta gero musikan, orain ja hasiko gara, edo sartuko gara matematiketan. Orduan, idatziko dugu edo aztertuko dugu zein den Uien ekuazioa, zer den Fourierren seria, nola idazten diren, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen den musikarekin. Bueno, Uien ekuazio homogeneoaren problema. Izan bedi L luzeradun eta muturretan finkatutako ari elastikoa. Bueno, orduan daukagu, hau ez da ari elastiko bat, da soka bat, baina daukagu, supasatuko dugu ari bat dela. Finkoa dagoena muturretan. Eta orduan, guk atxamarrarekin, edozein puntutan mugitzen dugu. Hemen, erdian, eskuinarago, eskerrerago, hori da ideia. Bueno, orduan, zer da gertatzen dena? Edo matematikoki nola adierazten dugu hori. Beltzez daukagu aria, ez? 0 eta L puntuetan, luzera da L, hor finko mantentzen da, hasieran eta amaieran, eta isa puntuan, hor atxamarra jarri dugu eta mugitu dugu. Orduan, isak adierazten duena da posizioa, ze puntutan mugitu dugu. Eta tek adierazten duena da denbora. Mugitzen dugunean, denbora batean mugituko da, eta jakin nahi duguna da, U izate funtzioa, hau da, posizioaren menpekoa da funtzio hori, eta denboran menpekoa ere da funtzio hori, nola idaz daiteke, edo zer gertatzen da funtzio horrekin, mugimendu horrekin, vibrazio horrekin. Bueno, orduan, U izate funtzioak, ari horrek T unean duen isa puntuaren desplazamentu vertikala adierazten du, zelan mugitzen dan. Eta muturrak 0 eta L izan da. Zer gehiago dakigu, edo zer gehiago daukagu hemen. Ari elastikoaren muturrak finkantuta mantentzen dira denboran zehar. Hau da, hasierako puntua eta amaierako puntua beti finkoa daude. Horiek ez dira mugitzen. Eta hortik atarako ditugu mugalde baldintzak deitzen direnak matematikan. Eta matematikoki idazten ditugu modu honetan. Esan dugu gure funtzioa dela U izate, orduan isa 0 denean, hau da hemen gaudenean, edozein momentutan, edozein denborarako finkoa dago, orduan ez da mugitzen 0, eta hemen gaudenean, isa L denean, baina edozein momentutarako finkoa dago eta orduan 0 da. Eta ariaren puntu guztietan, hasierako posizioa eta abiadura ezagutzen dira. Hau da, puntu guztietarako, isa guztietarako, ezagutzen da hasierako posizioa zein den, eta ze abiadurarekin mugitzen den. Orduan hori matematikoki zer da, edozein puntutarako, edozein isarako hasierako posizioa, hau da, T 0 denean, hori funtzio bat izango da, ezaguna dena, eta abiadura izango dela deribatua denborarekiko bere ezaguna dela beste funtzio bat, eta hori puntu guztietarako. Orduan hori da dakiguna. Eta horrekin, U izate funtzioak, dala vibrazioaren mugimenduak adierazten duen funtzioa edo betetzen duen funtzioa, deribatu partzialeko ekuazio hau betetzen du, dimentsio bateko Uin ekuazioa. Eta hau da Lambertek frogatu zuena. Orduan, hor zer da esaten dena, daukagu U azpi T, hau da, uren deribatua T aldagaiarekiko birritan, ken sekarratu uren deribatua izarekiko birritan. Non, Z da konstante bat, eta konstante hori da ariaren materialaren menpekoa, elastizitate konstantea deitzen duguna. Orduan, materialaren arabera, balio bat edo beste bat izango da, baina konstantea da. Orduan, hau da gure Uin ekuazioa. Eta, horretaz aparte, kontuan hartzen baditugu, oraintxe bertan aipatu ditugun baldintzan, hasierako posizioa, amaierako posizioa eta guzti hori, daukaguna da, hau. Eta hau da, benetan dimentsio bateko Uin ekuazioa. Daukagu alde batetik ekuazioa, gehi baldintza guztiak. Ez bakarrik ekuazioa baizik eta baldintza guztiak. Eta orduan, gure helburua da, edo Lambertek egin zuena, izan zen, eman funtzioaren adierazpena, nolakoa dan U izate funtzio hori, izango dela isaren menpeko funtzio bat eta teren menpeko funtzio bat, eta gero Fourierrek eman zuen adierazpena Fourierren seriak erabiliz. Ekuazioa ebazteko erabiltzen da aldagaien banantze metodoa edo Fourierren metodoa. Ikusten duzuenez Fourierren izena agertzen da leku guztietan. Fourierren metodoa, Fourierren legea leku guztietan.
Eta horretarako egiten dena da, suposatu, guk lortu nahi dugu honen adierazpen bat, hor bi aldagai ditugu, orduan baldintza batzuk bete behar dira, eta suposatzen dugu funtzioa biderkadura bezala idaz daitekela, bi funtzioen biderkadura bezala idaz daitekela, alde batetik daukagu izaren menpeko zatia, beste alde batetik teren menpeko zatia, deribatoa kalkulatzen dira, sartzen da adierazpen horretan, baldintzak aplikatzen dira, eta horrela lortzen da soluzio partikular bat. Guk deitzen dugu soluzio partikular bat. Prozedura horretan agertzen dira ekuazioa ebazteko parkatu, balio batzuk agertzen dira parametro batzen menpekoak direla ekuazioaren balio propioak. Eta orduan, soluzio konkretu bat lortuta gero, parametroen menpekoa direnak, gero hoien kombinazioak egiten dira eta lortzen dugu soluzio orokor bat. Orduan, lehenengo soluzio partikularra lortzen da eta gero soluzio osoa edo orokorra eraikitzen da. Eta eraikitze prozesu horretan, soluzio orokorraren eraikitze prozesu horretan, berriro agertuko da Fourier eta Fourierren seria. Orduan, ikusiko dugu orain zer dan Fourierren serie bat. Zer dan serie bat. Bueno, orduan, daukagu funtzio bat. Tarte batean definituta. Kasunetan tartea da minus LL. Eta n da zenbaki arrunt bat. N berdin bat, bi, hiru, lau. Orduan, funtziora honetarako eta n bakoitzerako kalkulatzen ditugu integral hauek. Alde batetik egiten dugu funtzioa bider honen kosinua, integratzen dugu bider bat zati L. Eta horri deitzen diogu A azpi N. Eta antzeko zerbait, baina sinuarekin. Orduan, hemen 0 agertzen da kosinu 0 bat delako, eta hemen ez da agertzen sinu 0,0 delako, orduan lehenengo 0-rako beti 0 daukagulako. Orduan, goaz kalkulatzen lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena. Eta A azpien eta B azpien horiekin kalkulatuko dugu batuketa bat. Izango dela Fourierren K ordeneko batura, modu honetan idatziko duguna. A azpi 0 gaia, lehenengo gaia esate bi, eta gero egiten duguna da hauetariko bakoitza, A azpien egarrena bider honen kosinua eta B azpien bider sinua. Eta hori egiten dugu n berdin baterako, birako, hirurako, kagarren erarte. Orduan hemen daukagu batuketa bat. Parentesin artean dagoen gai bakoitza, nerekin aldatzen joango da, eta hor kopuru finko bat daukagu. Batugaien kopuru finko bat daukagu. Baina ka hori guk gero eta handiagoa egin dezakegu. Kalkula dezakegu 10. ordeneko batura, 20. ordeneko batura, 100. ordeneko batura, eta guk matematikan hori ka oso handia egiten dugunean, egiten duguna da limitea egin, ka infinitura eraman. Eta orduan, ka horren ordez infinitua idazten dugunean, lortzen duguna da antzeko adierazpen bat, baina hor infinitu batekin, eta horri guk deitzen diogu serie bat. Eta daukaguna da Fourierren seria. Hau da Fourierren seria. Bueno, grafikoki ikusteko hau zertarako da, edo zer egiten dugu honekin. Non dago hasierako F funtzioa eta guzti hori non dago. Adibide bat ikusiko dugu. Gure funtzioa izango da gorriz daukagun zuzen hori. Hori da gure hasierako F funtzioa. Eta hor daukagu S lau, S azpi lau, S azpi 10 eta S azpi 50. Hau da, lau batu gaiekin, edo laugarren ordeneko batuketa, 10. ordenakoa eta 50. ordenekoa. Orduan, gorria da gure hasierako funtzioaren grafikoa, eta urdinez dagoena da batuketa hoien grafikoak. Laugarren ordenekoa, 10. ordenekoa, 50. ordenekoa. Eta zer gertatzen da? Lehenengoaren kasua, urdina eta gorriaren artekoa, antzekoa da, baina hurbilketa ez da oso ona. Bigarrenean, hobea da, baina ja, 50. batuketa egiten dugunean, ia zuzen gorria ez da ikusten. Hau da, urdina gainean dago. Zer esan nahi du horrek? 50. ordeneko Fourierren batura, eta jatorrizko funtzioaren arteko diferentzia oso txikia dela. Ia ez dagoela diferentziarik. Eta, naiz eta arraroa iruditu, ze hasierako funtzioa da zuzen bat. Gorriz daukaguna da zuzen bat. Eta guk batuketan idatzi ditugun gaiak izan dira kosinuak eta sinuak bider zerbait.
eta kosinoak eta sinoak dira olako gauzak. Baina kombinazio hori egiten dugunean, bata bestearekin konpensatu egiten da, eta azkenean grafikak iaia berdinak dira. Orduan, infinituraino eramaten dugunean, hori da Fourier frogatu zuena, modu informal batean, frogatu zuena, benetan seriarekin berreskuratzen dugula hasierako funtzioa. Hori izan bere ideia. Hasieran aipatu dugu deskonposatu zatitan eta gero gain jarri eta kombinatu eta abar, gutxi gora bera hori izan ideia. Orduan hori da Fourierren seria. Orduan, guk lortuko ditugun soluzioak oin ekuaziotarako olako gauzak izango dira, horren antzeko gauzak izango dira, adierazpenak. Ez dugu zertan jakin behar guztia, baina ideia izateko. Signoak bidez zerbait, kosinoak bidez zerbait, batuk eta infinitu batzuk, eta abar. Giltzekin dagoena, hori parentesin artean dagoena, da batuketaren gai bakoitza, eta horri deitzen zaio harmonikoa. Eta A azpien eta B azpien gaiei deitzen zaizkie Fourierren koefizienteak. Orduan, harmonikoak ditugu, gero maiztasunarekin lotuko ditugunak, badago harmoniko guztietatik bat, n berdin baterako lortzen dena, grabena dena, eta hori da gure adierazpen orokorra, baina funtzioaren propietateen arabera eta gerta daiteke Fourierren serie batean adibidez bakarrik bi batu gai hauetatik bat agertzea, bakarrik kosinuarena agertzea, edo bakarrik sinuarena agertzea, edo n guztietarako ez agertzea, bakarrik agertzea zenbaki bakoitietarako, edo bikoitietarako mota desberdinetako kombinazioak egon daitezke. Baina adierazpen orokorra olako zerbait izango da. Bueno, orduan, baditugu gure tresna guztiak, musikako kontzeptuak eta, uin ekuazioa, uin ekuazioaren soluzioak oraindik ez ditugu ikusi, baina itxura gutxi gora bera usaintzen dugu zenolakoa izango dan, eta orduan orain heltzen gara azken puntura, direla matematika, musika eta uinak. Orduan, zer da hemen egingo duguna? Hartuko ditugu musika tresnen famili desberdinetako adibideak, eta kasu bakoitzerako aztertuko dugu zein da hor dagoen edo betetzen den uin ekuazioa, ze baldintzak ditugu eta soluzioa nolakoa den, eta zer ondorioztatu daiteke hortik. Orduan, lehenengoan daukagu kordofonoak. Orduan, ekarri dut ukelele bat. Bueltatzen gara hasierara uin ekuaziora. Muturretan aria finko dago, eta edozein puntutan mugitzen dugu, eta horrekin vibrazio bat daukagu, eta jarraian egiten badugu, nik ez dakit ukelelea jotzen, orduan, barkatu. Eta orduan, daukaguna da, ugina, eta hori da aztertuko duguna, mugimendu horrek zeitxura duen, edo soluzioa zein den, eta abar. Bueno, hemen kordofonen artean, tresna desberdin ditugu. Batzuk eskuarekin jotzen ditugu, adibidez ukelelea edo gitarra edo arpa, baina beste batzuk arkoarekin jotzen dira. Orduan, arkoarekin jotzen direnean, adibidez biolina edo txeloa edo hor egoera apurbet desberdina da. Guk arkoarekin bi mugimendu egiten ditugu, orduan hori matematikoki beste modu batean adierazten da eta zerbait gehiago sartu behar da Fourierren serietatik aparte. Orduan, hori ez da izango gure adibidea. Gure adibidea izango dira, pentsatu behar dugu arpa batetan, edo gitarra batetan, edo ukelele batetan. Bueno, eta hemen daukagu barriro uin ekuazioa, pentsatu behar duguna da, guk aria daukagunean, aria normalean oso estua izaten da, baina badauka erradio bat, naiz ez da txikia izan, orduan da, 3 dimentsioko luzera bat dauka, bestekin konparatuta erradioarekin eta asko handiagoa dena, baina 3 dimentsiotako elementu bat daukagu. Baina, vibrazioa aldagai bateko fenomenoa da. Aldagai bateko fenomenoa da. Bueno, orduan daukagu gure uin ekuazioa, lehena izan duguna. Uren derivatua terekiko birritan, ken sekarratu, bideruren derivatua birritan izatekiko, berdin 0, eta hauek dira lehen aipatu ditugun hasierako baldintzak. Mugetan finkoa daukagula, dozein posiziorako abiadura eta desplazamentua ezagutzen direla, eta ebatzi nahi dugu ekuazio hori, jakin nahi dugu zein den u funtzio hori, nolakoa den funtzio hori. Eta esan dugu, banantze metodoa aplikatuko dugula. Eta orduan egiten duguna da, u funtzioa idatzi biderkadura bezala, izaren menpeko zati bat, biderteren menpeko zati bat,
kalkulatzen dira derivatoak, sartzen dira hor, eta esan dugu lehen soluzio partikular bat lortuko dugula, eta parametro baten menpekoa izango dena, parametro kasu honetan da n-ren menpekoa izango dena. Orduan, ebatzita gero, banantze metodoa erabilita gero, lortzen dena da, I zazpiene mota honetako zerbait dela, eta T azpiene mota honetako zerbait dela. Hau da, izaren menpeko partea, eta iza da ze puntutan hartu dugunaria, non gauden, eta bestea da T-ren menpeko zatia. Eta T da ze momentutan gauden. Noiz. Bata da non eta bestea da noiz. Eta emaitza da bien biderkadura. Eta esan dugu, lortzen dugula soluzio konkretu bat, eta gero hoien kombinazio linealak. Orduan, guzti hori egiten dugunean, lortzen dugu olako zerbait. Ez da jakin behar zer dan, baina hori da adierazpen orokorra. Bueno, zer da hemen daukaguna? Hau da izaren menpeko zatia, izarako lortu duguna, eta hau da terako lortu duguna, eta gero batzen ditugu guzti horiek. Eta hemen agertzen diren koefiziente hauek dira Fourierren koefizienteak. Bueno, adierazpen alde batera utzita, funtzio trigonometrikoen propietateak erabiliz, hemen T-ren menpeko zati honetan eragiketak egin daitezke, eta bigarren adierazpen hori lor daiteke. Orduan, hau da gure soluzioa. U funtzioa da hori. Zer ondorio ez da daiteke hemendik? Daukagu batuketa infinitu bat, daukagu Fourierren serie bat, koefiziente batekin, izaren menpeko zatia sinu baten bidez adierazten dugu, eta T-ren menpeko zatia beste sinu baten bidez adierazten dugu. Adierazpen orokorran agertzen ziren kosinuak eta sinuak, eta esan dugu batzutan batzuk ager daitezkela, beste batzutan beste batzuk, orduan kasu honetan bakarrik sinuak ditugu. Eta, n-ren balioak ematen baditugu, n berdin baterako, birako, hirurako, laurako, hemen ordezkatzen dugunean, n berdin bat agertuko da, bi, hiru, n-ren balio guztiak agertuko dira hor. Zer esan nahi du horrek? Alde batetik, u funtzioa modu honetan idazten denez, sinuen kombinazio horiek dira, orduan, hasieran aipatu dugu arizko tresnak Fourierren legea betetzen dutela, modu honetan idaz daitekelako soluzioa, eta esan dugu, n-ren balio guztietarako batugai guztiak agertuko direla. Hau da, n berdin baterako daukagu batugai bat, birako beste bat, hirurako beste bat, eta horrek esan nahi du, harmoniko guztiak eraikitzen ditugula adierazpen honen bidez. Eta hori forma matematiko batean, maiztasunarekin lotzeko eta maiztasuna da periodoa edo denboraren menpekoa, T-ren menpeko zatia aztertzen badugu, daukagu teorema hau. Teorema honek esaten diguna da, ari baten gaineko vibrazio mugimendu baten maiztasuna, C zati bi L motatakoa da. Gainera, vibrazio mugimendu hori, M2, M3, maiztasun dun vibrazio mugimenduen batuketa gisa adieraz daiteke. Zergaitik da hau, edo nondik ataratzen dugu hau. Hau da gure soluzioaren adierazpena. Eta orain, fijatuko gara bakarrik T-ren menpeko zati honetan. N aldatzen joango da, N berdin bat bi C da ariaren konstantea, orduan hori beti hor mantentzen da, L da luzera. Orduan, zer da hemen gertatzen dena? Honen periodoa, N bakoitzerako periodoa da, honen alderantzizkoa bi L, daukagu horren bikoitza, bi L zati C bideren. Eta orduan, periodo orokorra, izango da bi L zati C, eta maiztasuna dela T-ren alderantzizkoa, da C zati bi L. Zer gehiago esan daiteke maiztasunari buruz? Bueno, hemen esaten duguna, modu honetan idaz daitekela, eta harmoniko guztiak eraiki daitezkela, batugai n-ren balio guztiak agertzen direlako. Fourier baino lehenago, edo modu matematikoan esan baino lehenago, 1600 urtearen inguruan gutxi gora bera, Merin Mersenek beste modu batean, bera matematikaria bera musikaria esan matematikaria, eta aipatu zituen maiztasunerako hainbat propietate. Orduan, berak enuntziatu zituen Mersenen legeak. Eta esan zuen, maiztasuna ariaren luzerarekiko alderantzizko proportzionala da. Ariaren luzerarekiko alderantziz.
Aria jasatzen duen tensioaren errokarratuarekiko zuzenki proportzionala da. Ariaren dentsitatearen errokarratuarekiko alderantziz proportzionala da, eta ariaren erradioaren alderantziz proportzionala da. Guzti hori biltzen badugu, daukagu formula hau. Hemen daukagu tentsioa, tau, d, errekarratu. Orduan, aurreko gardenkian agertzen zen C zati bi L, C da hor errokarratuaren barruan daukagun, bueno, errokarratuaren barruan ez, errokarratu guzti hori. Mersenek aipatu zituena lehenago musikaren ikuspuntutik, matematika sartu gabe. Bueno, urrengo familiaragoaz. Esan dugu lehen eharkoarekin jotzen direnak ez ditugula aipatuko, urrengo familiaragoaz. Aerofonoetara. Bueno, hemen ditugu hainbat aerofono. Zer gertatuko da hemen? Zein da gure egoera? Lehen aria genuen. Eta ariarekin bibrazioak ditugu. Orain, ariaren ordez, airea aukiko dugu. Orduan, daukagu modu horretan, airea, edo modu honetan, zeharkako txirula, airea, perkatuko honela, sartzen da, eta hortik mugitzen da, eta azken batean hori ere vibrazio bat izango da. Bale? Orduan, berriro, ikusiko duguna izango da, oin ekuazioa hor, zeintzuk dira baldintzak, eta zemotatako soluzioak lortzen ditugun. Bueno, aerofonoetan, edo haize instrumentoetan, berezitasuna da, edo ezaugarria da, soinua sortzeko gai diren soinu hodiak direla. Airea daukagula hor. Bi motatan banatzen dira. Hodi irekiak eta hodi itxiak. Hodi irekiak izango dira, adibidez, zeharkautzko txirularen kasuan, alde bietatik irekita dagoela. Eta hodi itxiak, airea hemendik sartzen da, baina hemen itxia egongo da. Adibidez, oboe baten kasuan, hor lengüeta bat edo egoten da. Ez dago zabalik. Orduan, horren arabera, irekia edo itxia denaren arabera, baldintza batzuk izango ditugu. Baldintza batzuk edo beste batzuk. Badaude beste musika tresna batzuk, haize instrumentuak direnak, adibidez, trompa, trompeta, tuba eta guzti horiek, alde batean tubo bat dutela adibidez, baina gero zabaltzen dira, eta hor ja beste baldintza gehigarri batzuk ditugu, ze erradioaren arabera eta egoera desberdina da. Orduan, guk hemen aztertuko ditugunak adibidez dira, edo txirula, edo hodi irekia bezala zeharkako txirula, eta bestela oboearen kasua. Bueno, edozein kasutan, zer da hor daukaguna? Berriro daukagu gure funtzioa, eta orain U funtzioak adiraziko duena izango da airearen desplazamentua. Iza izango da posizioa, non dagoen, eta denborarekiko nola mugitzen den aire hori hodi horren barruan. Baina orain badaukagu presioa ere. Airea daukagu eta orduan presioa agertzen da. Eta daukagu presio akustikoa dela presio absolutuaken airearen giroko presioa, P txikia. Eta hor beste konstante bat agertuko da, lehengo konstantea zan ariaren materialaren menpekoa, eta orain daukagu airearen konprimagarritasun modulua deitzen dena. Bueno, eta orain hemen bi funtzio ditugu, alde batetik daukagu, baina ere daukagu presioa. Baina bien artean erlazionatuta egongo dira. Orduan, aplikatzen badugu Hooken legea eta Newtonen bigarren legea aplikatzen badugu eta erlazioak idazten baditugu, holako zerbait lortzen dugu, eta daukaguna da presioa dala uren derivatuaren menpekoa, uren derivatua izarekiko, horren menpekoa edo bider konstante bat, eta peren derivatua izarekiko dala uren bigarren derivatuaterekikoren menpekoa. Erlazionatuta daude. Eta bi hauek batzen baditugu edo aplikatzen badugu peren derivatua izarekiko eta lehenengoan kalkulatuta eta bigarrenan sartzen badugu, lortzen dugu berriro uin ekuazioa, beste modu batean idatzita. Lehen agertu zaiguna izan da U azpi TT kensek arratu, bider azpi iza, eta orain daukagu uin ekuazioa U funtziorako eta P funtziorako. Zer gertatzen da hodi irekietan? Normalean, estuak dira luzerarekiko. Ez? Luzea da, baina estua da. Hori da gure egoera.
Eta muturretan presio akustikoa nuloa da denboran zehar. Ez daukagu presiorik mugetan. Eta aurrekoan ikusi dugu presioa eta U erlazionatuta dauela, orduan presio hori nuloa denez, denboran zehar hortik atarako ditugu baldintza batzuk. Eta hau izango da gure egoera. Lehenengo ekuazioa da hasieran genuena, ariaren kasurako genuena. Bigarren eta hirugarrena bere, baina orain aldatuko dena da, esan dugu presioa nuloa dela, eta presioa da uren deribatua izarekiko, orduan, ariaren kasuan hemen esan iza agertzen, eta orain daukaguna da uren deribatua izarekiko nuloa dela presioa. Orduan, lehenengo hirurak arien kasuaren berdina dira, eta laugarren aldatu irena. Ebazten dugu berriro, Fourierren metodoa erabiliz, banantze metodoa, izaren parte ataratzen dugu, teren parte ataratzen dugu, biderkatzen dugu, batuketak egiten ditugu eta lortzen dugu soluzioa. Eta soluzioa da, holako zerbait. Aurrekoan hemen sinu bat agertzen zan, ariaren kasuan hemen sinu bat agertzen zan, eta orain kosinu bat daukagu. Eta hori da, hemen baldintza hau aldatu delako. Beste guztia berdina da zan, baina hori aldatu da. Baina hori kenduta, itxura oso antzekoa da. Daukagu batuketa infinitu bat, daukagu koefiziente bat, bider kosinua, n-ren balioak ematen baditugu n berdin bat, bi, hiru, n guztiak agertuko dira hor, eta orduan, ia berdina da. Orduan, ondorio estatu daitekena hori irekitarako da, Fourierren legea betetzen dela, oinarrizko soinuen maiztasuna berriro C zati bi L dela, eta harmoniko guztiak, hau da, n-ren balio guztiak eraikitzen ditugula, adierazpen horretan. Orduan, odirekin kasua eta ariaren kasua ia berdinak dira. Ez dira berdinak, baina nahiko antzekoak dira. Zer gertatzen da odi itxiekin? Esan dugu orain alde batean itxita dagoela. Orduan, itxita dagoen muturrean hor ez dago desplazamenturik. Guk hau jotzen badugu, irekia dagoenean, hau jotzen badugu, airea mugitu egiten da, atarako da, baina itxita dagoenean, hemendik hor ez da mugitzen. Eta irekia dagoen muturrean presioa nuloa da aurreko kasuan bezala. Orduan, baldintzan mistoak izango dira. Alde batean, mota bateko baldintza bat izango dugu, eta beste muturrean beste mota bateko baldintza. Eta orduan, zer gertatuko da, daukagula, hasierako baldintzak ditugu, alde batetik deribatua hasierako puntuan presioa 0 denez deribatua 0 da, eta itxita dagoen muturrean ez daukagu desplazamentorik, orduan itxita dagoen muturrean dala L, beste mugan, orduan funtzioa 0 da. Eta orduan, lortzen dugun soluzioa da hau. Ebazten dugu sistema, berriro dena errepikatuta, eta lortzen dugun soluzioa kasu horretan urako da hau. Eta orain ja, kosinuaren barruan eta sinuaren barruan dagoen adierazpena apurbe desberdina da. Daukagu batuketa bat, Fourierren serie bat, koefiziente bat, zerbaiten kosinua eta zerbaiten sinua. Eta aurrekoarekin, odi irekitarako lortu dugun emaitzarekin konparatzen badugu, hemen kosinu bat genuen, sinu bat genuen, baina hemen agertzen zen n pi isa, n pi isa zati L eta sinurako gauza bera. Orduan, zer ondorio estatu daiteke hemendik? Fourierren legea betetzen da, Fourierren serie bat daukagulako, maiztasuna hemen zatitzen bi L daukagunez, lehengo maiztasuna zan C zati bi L, orain izango da C zati lau L, eta hemen ez ditugu harmoniko guztiak eraikitzen, bakarrik bakoitiak. Zergaitik, n-ren balio desberdinetarako, n berdin bat denean, bi n-eken bat da bat. N bi denean, bi n-eken bat da hiru. N hiru denean, bi n-eken bat da bost. Orduan, n-ren balio guztiak ditugu, baina kosinuaren barruan eta sinuaren barruan lortzen diren balioak, zenbakiak beti dira bakoitiak. Orduan, batuketa infinitu horretan, bakarrik ditugu orden bakoitiko gaiak. Eta horregaitik esaten dugu harmoniko bakoitiak eraikitzen direla. Orduan, hemen gauzaia apurbet aldatu da. Bueno, eta heltzen garaia gure azken
hitzaldiko azken protagonistara, perkusio instrumentuak. Bueno, lehen esan dugu bi taldetan salkatzen direla, ez? Membrafonoak eta idiofonoak. Orduan, membrafonoetan daukagu mintz bat, eta hor vibrazio bat daukagu, eta idiofonoetan berez daukagu soinua. Orduan, idiofonoak ez dute Fourierren legea betetzen, orduan ez dago vibraziorik hor. Eta hoiei buruz ez dugu ezer aipatuko, baina membrafonoetan vibrazio bat dagoenez, zerbait egin daiteke uhin ekuazioarekin. Zer gertatzen da? Ba, orain, dimentsio batetik bi dimentsiotara pasatuko garela. Uhinaren kasuan edo haize instrumentoen kasuan lerro bat daukagu, nolabait esan da, baina orain planoko eremu bat daukagu. Eta baina bi dimentsio daude. Eta orduan gauza komplikatu egiten da. Beti, handiagoa benean gauza komplikatu egiten da. Orduan, esan dugu lehen ez dela Fourierren legea betetzen, baina membrafonoen kasuan, membrafonoetan uhin ekuazioa bi dimentsioetan daukago. Eta hemen daukagu alde batetik pandero bat, horren antzeko pandero bat, eta pandero karratu bat, nolabait esan da. Eta hori deitzen da adufea. Eta orduan, adufearekin heltzen gara, gure bigarren protagonistara, dala, Neomak taldea, orduan entzungo dugu adufea, ia lortzen dudan. Hor ez da gertzen, baina entzungo dugu adufea. Eta orain aipatuko dugu zer den adufea. Eta. Ziur nago abeste hau entzun duzuela. Hori da adufea. Eta Neomak taldea. Bueno, orduan, adufea da pandero karratu hau. Aipatu dudan bezala Neomak taldea jotzen du adufea. Neomak taldea oindala urte batzuk Kepa Junkerarekin hasi ziren jotzen Sorginak izenarekin, eta gero ja beraien kabuz jarraitu zuten. Hasiera batean 7 neska ziren eta orain uste dut 4 direla. Orduan, zer da, adufea da pandero karratu hori, jatorriz Portugalko musika tresna bat da, Portugalgo iparraldekoa eta Galiziakoa, eta alde bietatik jotzen da. Hemen daukagu eskuarekin heltzeko, eta hemen hobeto ikusiko dugu Neomak taldea adufea jotzen. Orduan, esku batekin hartzen da, makila batekin jotzen da, makila horrekin vibrazio bat daukagu, eta berezitasun bezala, esan behar da, normalean emakumezkoak jotzen dutela. Oso gutxitan jotzen dutela gizonezkoek adufea. Odo behintzat ohitura hori dela. Eta alde bietatik jotzen da, ze batzutan barrutik bere jotzen da. Batzutan barrutik jotzen da. Orduan daukagu gure adufea. Eta zer gertatzen da adufearekin uhin ekuazioari dagokionez. Esan dugu bi dimentsiotan gaudela, eta orduan daukaguna da lehen genuena aldagai baterako, izarako eta irako. Saiatu adufe bat lortzen, baina ez dut lortu. Eta orduan, aldagai bat gehitzen diogu guzti honi. Eta orduan zer da egiten dena edo zer da ikusiko duguna? Badaukagu aldagai bat, ia aldagaia agertuko zaigu, adierazpena komplikatu egingo da, eta ikusiko dugu zein da daukagun egoera. Bueno, daukagu, urdinez dagoena da, bigarren dimentsio horrek gehitzen diguna, ezta? Orduan, daukagu, hasierako lehengo funtzioa zan u izate, isa da izan posizioa eta te denbora, orain poziziorako isa eta i behar ditugu, planoan gaudelako, isa izango da karratu horretako puntua, non gauden, non egiten dugun makilarekin, non ematen dugun golpea, eta ze momentutan ematen dugun golpea. Ze izango da mintzaren elastizitatea, eta hasierako baldintzak ditugu, erpinetan lehen hasierako puntua eta amaierako puntua finkoa zan, orain 4 erpin ditugu, eta erpin horiek ez dira mugitzen, hor mintza finkoa daukagu, eta ezagutzen dugu posizioa puntu guztietarako eta abiadura puntu guztietarako. Orduan, aplikatzen dugu banantzen metodoa, eta daukagu uhin ekuazioa bi dimentsiotan, agertuko zaigu beste batu gai hau, iren menpekoa den zati hau. Eta orain ebatzi nahi dugu bau. Eta orduan aplikatzen dugu
banantze metodoa edo Fourierren metodoa. Lehen bi zati genituen, izaren menpeko zatia eta teren menpeko zatia. Orain 3 egongo dira, izaren menpekoa, iren menpekoa, teren menpekoa. Eta orduan daukaguna da olako zerbait, ebasteko. Zati bakoitzerako soluzioa lortuko dugu gure hasierako baldintzekin, eta gero biderkatu beharko dugu guzti hori. Eta suposatzen duzuenez, hasierako Fourierren seria, lehen ikusi ditugun Fourierren serien adierazpena, orain geldituko zaiguna izango da kriston adierazpen bat. Eta hau da gure adierazpena. Daukagu izaren menpeko zatia, iren menpeko zatia eta teren menpeko zatia. Eta ematen du horrek ez daukala zer ikusirik, ariarekin lortu duguna eta edo aizerako lortu dugunarekin edo, ez? Pentsatu behar duguna da, daukagu zerbaiten sinua, izaren menpeko zatia sinu batekin, iren menpeko zatia sinu batekin, eta gero teren menpeko zatia lortu dugun lehenengo adierazpenean genuen zerbaiten kosinua eta zerbaiten sinua. Zer gertatzen da, i gehitzerakoan, beste batuketa bat agertuko zaigula, M ere, eta orduan hau da adierazpen orokorra. Baina, kenduko bagenu iren menpeko zati hori, irekiko zerikusia duena eta emerekin zerikusia duena, lortzen duguna da hau. Eta hau zer da, arirako lortu dugun lehenengo adierazpena. Zegu hemen, N-karraturen errokarratua hori ene da, hemen bere ene da, hemen ene daukagu, biak batuketa baten barruan sar daitezke eta lortzen dugu adierazpen hau. Eta adierazpen hau, zan ariaren kasurako lortu dugun lehenengo soluzioaren emaitza. Orduan, honekin zer da frogatu nahi duguna edo zer da esan nahi duguna, adufearen kasuan, izatez, naiz eta planoan egon eta bidimentsioetan egon, daukagula aldagai baterako lortu duguna, bider beste aldagairako lortutakoa. Nolabait biderkadura kartesiar hori. Panderoa zirkularra denan, guk ezagutzen dugun panderoaren kasua, lehen jarri dugun adibidea edo hemen daukaguna, hemen ja egoera desberdina da, ze hemen ja ez daukagu izetai, hemen ja zirkulo bat daukagu eta horren ebazpena egiteko, uinekuazioa betetzen da, horren ebazpena egiteko, koordenatu polarrak behar dira. Eta hor ja agertzen da Besselen funtzioa eta beste Besselen eta Fourierren seriak eta bart, orduan beste modu bateko adierazpena lortzen da oso desberdina dena. Orduan egin daiteke ere, baina ez dugu hemen aipatuko, ez daukala zerikusi handerik, koordenatu polarrak erabiltzerakoan adierazpenak eta aldatzen direlako. Bueno, eta amaitzeko, hau da lortu dugun adierazpena, eta hementxe ditugu gure protagonistak, Dalan Bertengandik Neomaken gana. Espero dut asko ezikaratzea kriston formula horiekin, eta eskerrik asko arretagatik. Bueno, galderarik? Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko hitzaldiagatik. Kasu batzutan eta bestetan vibrazio horiek, azken finean, presio uinak sortzen dituzte airean, presio uin horiek gure tinpanora iristen dira, eta gure tinpanoare mintz bada, uste dut, zirkularra edo egin daitekela. Eta orduan, komentario ez dakit, aipatu dezu horiek beste ekuazio batzuk eta dituztela, baina animaliaren arabera tinpanoak desberdinak izateagatik desberdinen zuten da? Izan daiteke. Ze azken batean, animaliaren arabera hori agertuko da, hor agertzen zan ze horretan, konstante horretan, hori desberdina izango da. Orduan, adierazpen orokorraren itxura berdina izango da, baina harmoniko bakoitzaren barruan balioa desberdina da. Orduan, gerta daiteke, modu agian antzekoa izango da, eta ez dakit gai izango ginateken nabaritzeko ala ez, hori beste gauza bat da, baina bai gerta daiteke, azken batean adierazpen antzekoa da, baina izatez barruan balioak desberdinak dira. Beste galderarik?
Eskerrik asko, Osane. Badakizu beste sistemetan, nire euskera ez da oso, baina Lasai. adibidez, daukazu portadora bat, bai? Telekomunikazioetan daukazu portadora bat, eta gero portadora barruan, badaude beste uinak, eta uine horiek izan daiteke beste portadorak, eta horrela adibidez bideo, audio edo horrelako telekomunikazioetan erabiltzeko. Orduan, kasu horretan zuk erabili duzu Fourier metodoa? Nik ez dut erabili, baina irakurri dudanagaitik hor erabiltzen da seriak baino transformatua. Hasieran aipatu ditugunak, Fourierren transformatua arina dago gauza bat deitzen dela wavelets direla transformatua, Fourierren transformatua eta transformatua arinaren menpekoa, eta badakit horre egiten dela. Azken batean horrekin egiten duzuna da, vibrazio horietan edo seinale horietan klasifikatzeko modu bat balio dizkizunak edo onak direnak segun zertarako, zerra aztertu nahi duzun edo zein dan zure egoera edo zer daukasun, eta klasifikatzen dituzu, baina badakit erabiltzen dela transformatua seriak baino. Bueno, ez dut aipatu, baina, klaro, kalkulu guzti horiek egiteko lehen eskuz egiten ziren, orain ja, sartzen duzu makinan eta ateratzen da zuzenean, hori, naiz eta adierazpen hori luze hori horra agertu. Beste galderarik? Bueno, besterik ez badago, ebazpen guztia boi ikusita gero, igual hobena dugu, pintxo batzuk jatea eta ardo pixka hartzea jun, horratze galdean beti bezala, bai, eta bueno, berarekin hitz egiteko aukera ere izango dezue. Beraz, eskerrik asko bertan izategatik, eskerrik asko Osane zure aleginagatik, eta bueno, datorren ostiralean bertan izango gera berriro. Esan dizuedan bezala, Immaculada Arostegi izango dugu hemen, eta nik uste gai politia izango dela baita ere, bigarren aldiz ekarri dugu, beraz ez da seinale txarra. Zuekin kontatzen dugu, datorren ostiralean eskerrik asko, eta txalo handi bat Osanentzat. Eskerrik asko.